Launok, ongi etorri txorienera. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta zuentzako prest kozinatzen azteko. Bai. Gainera gaurkoan, errezeta berezi batekin natorkizue, eta ingo duguna da Larrakeren empanadilla. Era salduko izuet. Larrake. Zein da Larrake? Larrake da nire bizilaguna aurrekoa da. Ameliaren ama eta Ameliaren bizemea daude, dira nire semen adin berdineko, 8 eta 4 urte. Eta, Larrake ni beti Amelia handik entzutut, zoragarria, sukaldean omen da, artista, eta gaina txorien ikusten du, naiz eta bera, Tobiakoa da, Errioxakoa da, eta ez du ulertzen tutik ez, baina sukaldea ulertzen duen ero dakien jendeak ikusita badaki zer egiten duen. Eta egiten ditu gure errezetak. Eta nik askotan entzun dio honi Ameliari, bere amaren empanadilla zoragarria dela, eta ez da izet. Eta ingo du, empanadilla galiziar bat, erriosar baten errezetatik. Euskal Herrian bizi den erriosar baten errezetatik. Pentsatzen zure laguna izango zela Galiziakoa. Ez. Bera Tobiakoa da. Hor, Baldezkara igotzen moran eskiatzera eta mendiaren bestaldean handau Tobia eta hangoa da bera. Eta, trainan bukatu zuen, beste hainbat eta hainbat bezala, lan kontuegatik eta, oin jala, amama, bera da, amama. Eta, bere errezeta eskatu nion, da baina neurriak eman dizkia moduan. Edalontzi bat, hartzen duena, ematen dotzuna, begi biztaz, hau zain juizu, biosun denborien. Hori da. Nola ingo dugun errezeta, Patri? Lehenengo kipula txiki moztu eta erregosten jarriko du. Gero, gopor batean, ekilore olio edalontzi bat eta esne edalontzi bat naziko ditu, gatz pixka bota, eta irina botatzen joango gara behar duena, berak eskatzen diguna. Oreba lortuko dugu, eta zerekin beteko du? Lehenengo tomate saltza, geruza bat, gero indioiar urdai azpikoa lodi moztuta, garrantzitsua, gainean, gero egaluzia konserban, kipula erregozia, gazta xerra batzuk, eta berak berez esan dit gero barrio indioiarra eta tomatea berrio, baina indioiarra ez esan ez, indioiarra ez, tomate pixka gainean botako dugu, estaliko dugu, eta margotu eta apaindu ondoren, hau sartuko du labean 40 minutu 200 gradutara gutxora. Atera eta jan. Zer dauka honekona? Berua ero hotza, zoragarria dagoela. Berazuk geruza batekin bakarrekin jozu, zeberak bikin gomendatzen. Bi urdaiazpiko egozia bi botatzen eta gaina esan zidan, Urdaiazpiko ez da fina, gainera. Eta horrekusi hemen, lodi moztuta, eta esan zidan, hau joan barzara, arategira, eta esan, indioi behar dut, baina lodi moztuta fina ez, horrela jarri dut, eta egia da kombinazio Galizian askotan iten dutena, eta da, egaluzea konserban, eta oiaskua murtuta ero sobratu zaiguna. Eta ez da hain erotzeko, basukatzo pizzarekin izen du moduan. Itxasoa eta mendia gaur ere elkarrekin izango ditugu, eta errezeta batean, honek Ameliak eta Jonek autokaragana eraman dute, eta hortik joaten direnean beti, asteburu pasaero, eramatute, amari eskatuta espreski, empanadilla, eta hau, berotu besta. Beraz, amak eitzen dago. Bai. Atzo pizzain gauen bezala, gaur bebai, empanadilla horiakin bebai berdinen zeike. Batzuk eta eitzen da bena da, supermerkatuan dendetan horia erosi, eta gero betegarrixa egin etxian, eta horia laban sartu. Batzuk eitzen dago ostoriakin. Hori ikusi izan ditut errezeta, baina ostoriak ez dakit, ez da, geratu altxatu dagoa, eta holan... Ez dakit, nik ez da probau besta, baina, holan, horia zuek itxen bozue, olixuakin, da, irinakin, eta, hori koipetxu famatu hori, nik uste dut ondo geratuko dela. Egia da, nik ez daukatu itureik, nik empanadilla txean ez dute egiten da, pixkat sartu naiz, saltzeatzen, errezetak eta ikusten, eta batzuk legamia botatzen diote, bestatzuk ez, batzuk, gero hemen aipatu nizun, oso garrantzitsua da, prestatu behar dugun, betegarria erregosteko, guk kasu honetan kipula erregozi behar dut ez, kipula hau erregozi, kipula hau olio askorekin erregozi, eta gero hemen erabiliko dugun, ore ere egiteko erabiliko dugun olioa izatea, betegarrirako erabili dugun olioa. Hartu eta iragazi eta listo. Tipula itxen bozu, ondo, baina txoixua da itxen bozu olixo horrekin bai atarako jatzula, empanada, potentia. Empanada ez da nik uste dut, jendea, nire nahi zolan ez juten dietista gana asko, baina normalean juten denean jenteari empanadak ez dizkie bialduko nik uste dut. Empanadan dietan nik ez dut entzun sekula. Egongo da igual, ze gaur egun danatarik dago, baina...
Ez daukat entzun da. Ez. Guk ez dugunez oli hori erabiliko, bai, hemen txorrota bat olioa botako du, eta hemen betu, hor bai irakurri nuen bat, ontan aditua sana berak esaten zuen, neurria, kipula erregozian eta gainerako betegarrien neurria jin eta ondo neurtzea hori dela, empanada on baten misterioa, sekretua. Empanada azkenean, dator empanar, gaztelaniaz esaten den empanar hitzetik, eta da, ogixan biltzia eta gero labian sartzia. Orduan, betegarri xabe bai, askotarikoak izan leike. Egisa da, ospetsuena da Egaluziana, baina Galizian dabe bai itzen daue olagarruakin, itxaskixekin eta bai itxe itxuste, barazki jadientzako bai nik ikusi itxutolan barazki desberdinekin, ziazerrekin, da... Olan, barrengorri batzukin, txapinoiekin da ikusi itxut. Baina, bai, ez, nik uste dut, olan, ezagunena, Egaluziana. Bai, Egaluzia, eta gaina, bueno, saltzen dute, empanadilla, zenbadago empanada handia izango zen, guk handia ingo du, eta ero empanadiak, hone txiki horietakoak ere. Empanadillak. Txikiak, hori da. Horrek betegarria normalian, oso klasikoa, eta horrek jenteak izostuta eta asko erosten ditu, izaten da, oiazkoana, ero atunana, ez? Ontxe geroz eta, ez da, nik uste dut katiak diela, baina zabaldu itxuste, hiri geixenetan, olako empanadiak saltze itxusten leku pila bat. Pizzeriak eta dauden moduan... Hori da, empanadiak saltze itxustenak, baina geixau Ego Ameriketakoak. Bai, oso populara dira Argentinarrak, eta bai, ez dakit, Bilbon badau, Gasteizen badau, Donostin nik ez dut ezagutzen, baina ziur egongo dela baten bat, eta hor, betegarri xabe bai, pila badauz. Osa, oiasko akurri erara, badauz, barrengorrexak gazta urdinakin, dau, danetatik dau. Beraz, bueno, zuek hori etxian, ikusiko zue zesartu. Hori bakoitzan arabera. Eta hemen pizzeriak eta hori aipatu dugula, kaltzonea ere empanadiantzeko bat izango zen, agian? Bai, ez? Pizza ingen duen? Hori da, izango zen empanadia italiarra. Izango zen masan, pizzan orea hartu, zabaldu, betegarria jarri, eta gero, holan sartu biharrian, ore hori itxi, erritxik, ondo itxi aldietatik, eta gero hori errela bien. Hori izango zen, gaina, itxura hartzen du, empanadilla hone txikien, horako ilargi erdi bat, baina tamaina handixan, ez? Bai, da hori gaztaz betetzen da, ez? Normalian da, pizzak erungo zauen osagaiekin beteta. Orduan, tomatia, gazta, da gero ja. Gurosuna. Ni, hasiko naiz ja, orea egiten. Oso ondo. Hortarako. Hemen, nahastu behar ditu esan bezala, neurri berdinean, ekilore olioa, ero esaten duguna, betegarria egiteko erabili dugun olioa, bai. Esnea berdina, gu berreun botako ditu. Baina ez oliba olioa holan bat. Ez du merezio. Oliba olioa fuertia ez. Igual zapore gehiago emango zutzen, ez? Gatza, koiaraka bat, 8 gramo erolan, koiaraka txikio. Eta orain, hartzen dizuna. Bai ez, eskatzen dutzuna, gutxinaka. Lo que te pida. Zen bat nahi duzu, a ver... Ez dutzu itxen berroa. Ez dakit, ze irin, igual izango da, beste irin mota bat ero berezia izango da. Tobiakua. Bai, hori izango da. Tobiakuak berroa itxen dauta. Ez dakit, Eta honek, larrakek ez dutza botatzen piper hautza. Ez, bera hau da, bere errezeta gaina WhatsApp ez bidalduta. Bai, bitu. Bai. Eta gero, gaina, juntzan, gogoratzen zan einean, beste hau eta honi hau gehitzen diot. Eta gogoratu honi hau gehitzea. Hori zutani, oitxuta gauz, eta sukaldari askok errezetak idaztera, holan motzien, ez? Eta telebizara bidaltzeko gidoia, guk bidaltze itxugu, osagaiak holan zerrenda baten, eta pausos bai, nahiko, motzak izeten gare. Nere kuadriako Xabik, eskatu zutzen nere amai, berakatz sopien errezetia. Eta nere amai bai, bidaluztan neri WhatsAppez, da gero nik Xabiri bidali notzan bueltan. Eta zien olako, ez que ez dakizen lerro zien errezetia, berakatz sopa, simple bat itxeko. Da izan zen, literatura pixka sartu ziren. Bai, literatura pur bat. Hor badao, pila bat. Sukaldari bat, Madrildarra, gero etorriko zait izena. Etorriko zait izena. Bere errezeta liburua dira, ez da errezeta bakarri. Gehiago da, askoz gehiago. Historia kontatzen dizu, gero aukerak, errezeta berdinakin 3-4 errezeta ateratzen ditu. Gero, egurra sartzen dio gauzei hartu, eta mesedez, hemen etzazu erabili, aberrazio hori ez da trup boilur hori saltzen dutena 3 eurotan.
hori enteratzen manaiz ni jun eta liburuak enduko dizuet, eta horrelako... Horre di liburu honak. Bai. Maizke gaina entretenigarria da liburua. Eta gaina hori, esaten dizu, empanada hori, egaluzia eta hori. Eta gero ematen zizu, aukerak, 3 beste errezeta batekin, liburua guztia euskala, 1 bat errezeta. Beitu. Guztira, ia 300 errezeta ongo dira, liburu horretan. Beitxu, akordaten zaren bere izenana, zen niri olako liburuak pila gustaten jat, ze gero errezetak eta badauz interneten pila bat, badauzkau liburutan, bai, baina askotan liburuak eta izaten dira, ez dakit, nik pila bat daukatela, izaten dira askot, errepikatu da, errezetak. Da nahi gustatzen jat, hori, atzien histori xapul bat daukenak, izaten dira, irakurtzeko atsegina. Hori da, saborra arabe, hori, nik hemen, hainbat errezeta inditut beraienak, eta hori da, arabiarra, bera, palestinarra, eta berak danak lotzen ditu, ni txikitan goratzen naiz juten itzenean eskolara, usain hori, pasatzen itzenean hori, pinazia karamelatuta estiarekin, eta gero hortik, tiraka, saltzen dizu, ez dakit, ze egun berezitan egiten zen errezeta hori bere etxean, ez? Eta egizan, horre politia dira, ez da bakarrik errezeta, ez? Eta nik hori baduka falta metu, txorienen egin duen bat, txorieneko 4 urtaroa liburua, eta nik uste dut hori, nik geratu nintzen pixka gogokin, pixkate presak eta korrik azkenean ibili ginen, da tekniko egia, da bakarrik errezeta. Ez da, ni hor, literatura pixka sartzea. Apur bat sartzeko. Literatura pixka sartzea. Aukeria hor dauko zuziko, beste liburu bat idazteko da hor dauko gauzie. Hainbeste hausan editxu guin, Patri. Zerrenda luzie da. Bai. Bueno, berez, empanadan eguna badakitzu beti dauela hemen egune badala nazioarteko eguna ez dakiz zerena. Empanadana da apiriak 8. Apunta izue agendan, ez da ubiera itzakirik empanadia jateko, baina, egun berezi bat nahi badozue errezeta hau itxeko, apunta agendan, apiriak 8. Apiriak 8, bale. Zaukatzu? Apiriak 8? Empanaditeko aukera. Apiriak 8 da, ez, Aste Santua. Aste Santua jausten da urten? Bai, ni... Gutxorien egongo gara hemen, kosinatzen oze? Gorrietan ez. Gorrietan ez. Eta uste 8 gorria dala urten. Ez dakit. Ez dut kalendarixorik ikusi. Gorria sakratu da dira. Familia eta... Guztu etortzen gatxorienera, baina gorrietan ikusiko da etorriko garen. Aprovecha, mira, familia hartien egoteko. Hori da. Nik uste dut, estatu mailan Galiziakoa diela holan ezagunenak, ez? Baina, gero Argentinan esan dugu eta Txilen bebai oso ospetsuak die empanadia txikitsuak, eta han itzen dago lehiaketa bat herrialde osoan, eta joaten die ekoizle txikixen dendatara, eta han esaten da bera zein dan onena da, zein dan txarrena ez da bezango, baina zein dan onena... Oine goratu naiz, Abraham García, da sukaldaria, eta uste dut honek telebistan nolan kanal, kozinan eta kolaborazioen bat egin du, eta, gatza eta piper beltza botako diogu orain, eta hau egia esan nik ez dut ulertzen zeatik ez doazen saltzen dituzten batera. Zen nahi eta nahi ez lotuta joan behar dira beti gatza eta piper beltza, beti batuta joan behar dira. Ordan nila hasi beharko ziren paketeetan saltzen horrela da. No? Hori, ideia bat izan. Baduka bere zentzua, Jende askok ez dago erabiltzen piper beltza, ez pentsa, Jende askok gatza da, nire lagunen artean ikusten bakarra nazela piper beltza etxin daukenak. Hau da, oso, tipula zalea, eta baduka, nik liburua daukadana urte pila badauzka, eta oso munduko errezetan oso maitalea, herrialde arabiarretako errezeta pila bat itxeitu, eta, liburua benetan, meretzi du irakurtzeko, naiz eta sukaldaritza ez bazaizu gustatzen ere, irakurtzeko liburu horrek, merezi du. Askotan sukaldaritza bebai entretenimendua da, ez? Nik uste dut, gero, idatzi guzu etxoriene abildua eitb.eusera, gure errezetak praktikatzen dozuen zuek gero etxien, ze gero jende asko bebai, telebista piztu da, hori, txoriene ikusi, errezetak ikusi guri hemen kontu kontari, baina gero igual etxien ez da, bebai, itxen. Jendeak egiten du, askotan, entzute arren, zerbait jarrita eta gustatzen zaiolako, eta niri egia da, harritzen nagoena da, zenbat eta zenbat euskaldun ez dira jendeak eta gehien bat emakumezkoak eta helduak esan diaten niri, geratzen haute eta erderaz, zu telebistakoa zara eta bai da, ikusten duzu programa, bai. Ez dizute zerre ulertzen, baina sukaldaritza asko gustatzen zait, eta azkenean errezetan nundi nora doan, badakit, ez hori egia da nik
inoiz kateetan da kanpokoetan, ero bidaiatzen dugunean, Japoneko errezeta bat, sukaldari bat ikusten duzu, ulertu tutik, ez? Baina errezeta nundi nora doan, badakizu? Bai, ikusten dozu. Ikusten dozu. Da pausos paso ikusten dozu, bai, azkenean oso bisuala da. Bai, horretik, orduan, hemen hori da, ikusi egiten da dana, ez? Eta batzuk nahizetan ikuk hemen Patriketan hilengunean, euskara, kuiatxo esaten badu, zuek ikusten duzu, zer hartu duen da, bueno, kalabazina, bueno. Eta orduan, alde hortatik, sukaldaitzak hori badauka. Kipula erregosten utzi behar dugu, honek, ordu erdi jumargu du, oskaiura pausatzen. Irina bera, nik hemen neukan, neurria gutxi gora bera beharko lukeena. Eta ez dutzu gehiago eskatu. Baina ez dutzu gehiago, ni hemen honez holan entzuten zuitzeiten nahi zinen den da. Nekoa, bale, petetan hau. Da, ez. Ez dio gehiago bota. Orduan, utzi ezagun hori erregosten, hau pausatzen, eta gero izango da, biti moztu, erdi bat oinarria izango da, eta bestea gainekan. Gure kipula, erregosita, eta epela dagoia, eta izan dugu ordu erdi, orea, oskailuan. Orea hau bakizu zeintan? Kanutilloak honek tutuak kremaz betetakoak? Honekin antzeko horia da. Azukrea. Olioa, ez du behar azukre, garrik ez du behar azukre gabe da. Gero barruan sartzen batzazu. Gero barrukoakin nahiko desiente azukre hartzen du. Da honek, egoten dira batzuk horiak eta empanadenak izaten dira gorrixak, horre botatzotzi igual, ez dakit, piperautza gozua edo olixua igual, ez dakit, olixon gorriren bat olan... Auskalo. Aragisa frikitzerakoan edo. Pentsatu nahi dut piperrautza botako diotela. Segia da, empanadekin piperrautza ondo doiala. Orduan, ez dutela koloratzei erik erabiliko espero dut. Oitxoin zigor, orduan, inbizu bat, oinarri moruen jatzeko. Erdia moztu dut, eta bingo du laukia hundi bat. Izango da, hau dena hartuko duguna, lauki oso. Ondo. Jarriko dugu hemen, eta hasiko da betegarriak. Eta gero, gordin biko zu apur bat, dekorazio moruan. Honek beti eramaten dagoelan gauza dotori gainean, ez da forma desberdinak, eta... Larrakenak ez du eramaten ezer. Ez? Ezer. Oan tapia da, ja. Tapia jarri gainean, zulotxo bat ite hor, berei tximinia ditzen diotela, gero ez lehertzeko, ze hor barruan azkenean, gero egosten azten da barrukoa, eta espaduka, izten bauzu ondo, atea iten da toki matetik atara, inberri hor barruan sortzen dien lurrunak, ez? Eta gero, tximiniain, baina ez du apaintzen da, ia da, jenteak ikustitu zor batzuk, eta ostoak egiten dizkio, teloreak, txintzak, eta... Ingotza userze? Zerze ingotza, bai. Baina hemen, garrantzitsua, gozu egon behar doela, eta hundia. Zera, honek egun batzuk irauten ditu oskailuan, Bai, zuk gero ze itzen dozu, oskailutik holan hotz jan, edo laban sartzen dozu mikrowin labien hotz. Hotz. Hartu eta hotz. Hotzien, oso gozua da, benetan, hau, oin gaina iten duen egun hauekin, kalian utzten bauzu ere, ez dauk inungo arazuik. Hori da dauen izoskailurik haundixena. Garai batean, amak eta esaten moden, la freskera. Bai, gabonetan 20 gradu intzabenien kanpuan hori etzan, Ez, itzein genuen hemen, mertxeren lagunai, arrain soparekin segertatu zitzaion hartu, eta dena... Fermenta hojekon, ez? Galdu zuen. Arrain sopa merkea dira ba? Hori etzan. Ez. Etzan izen merkean. Txilen esan dugu, altzaile txikixekin itzen dauela sustatzeko ekoizle txikixen ekonomia, ez? Eta, ez dakirak izu, baina nekasara ditzen bebai, landako munduko 60% da ekoizle txikixena da, hektarea bat, baina gutxixau daukien, bai? Jabiak dira. Jabiak dira, bai. Da, 60%, nik enagoen esango, Eta guztia dira, 4 milioi hektarea da holanda, dana ekoizle txikixen esker. Bai, eta eskerra beraie daudela, ez? Bai, horrek sortzen dauela lanpostu asko, ez? Da, gutxitzen daude txirotasuna euren bai, eta balio eman, eta inguru hori, ez? Altzatzen du, eta guri Euskal Herria, hemen askotan aipatu, ez? Euskal Herria gustatzen zaigu, berdea, zelaiak eta zainduta eta dana, baina horretanak, presio bat dauke, eta da, baserritarra behar direla. Galtzen badu jendea mendira o baserrian lan iten duena, galduko da guzti hori. Ez badu inor lan iten horri ingururtan. Zautxa euskal gure ekoizle txikixak ez, dira gure Euskal Herriko euskarri. Bintzat Euskal Herrikoak eta beste komunitate batzukoak bebai. Hemen... Hau pizza bat basan moruan, pizza, baina hori da, aldamenetan, hemen baduka zentzua. Nik etxean, atzo pizza egiten egon ginen.
pizza egiten duanean, nik daenean ematen dio tomatea. Tomatea ondo zabaltzen. Zegero dago, ez da gizu beti, dana dago, aitzakia atzekaldea jenteak usten du batzuk janbare. Hori ez da utzi bier. Ba, jende pilo batek usten du, eta batez ere umeak. Ba, nik orduen hori ez gertatzeko jartzen dio tomatea danean. Hartu eta beldur gabe, pizzaren iskina daino. Batzuk bakitzu iskinak eta betetze dituztela gaztakin, eta gero horrei buelta ematen dutzen, eta orduan horrek pizza iskinak egoten dira gaztaz beteta. Nik ez da sekula probau, baina... Niko, desente bota gainetik hor, ez? Argentinarrak egiten duten moduan, argentinarren pizzantza gazta pila bat darama, eta hori intzazue. Orduan, betegarria, lehenengo, tomate. Tomate saltza, ez da tomate birrinduak garriko da, tomate saltza, Poteko arabili aldo zuen, ero etxean egin dakoa. Tomate frejitua. Orain, indioiar egozia. Ikusi zerako, eske etxien, ez dakit ikusi daiken ze lodixak dien, Honek, arategira joen eta hola seskatu dira. Arategira joen da jartzen zaituan urda espiko da mosteko katxarroen gaina, a ber, azten da mosten holan pixkat, eta hau ondo? Ikustu da, behatz bateko lan. Pixkat lodixia hau. Lodiera. Tak, holan da, bai, hori, ba hoxe. Eta eskatu nion, ba, espada bi geru zaiteko, baina nik uste, batekin nahiko. Bai. Oin hemen, oin da, hori, tetrisean pixka jolaztea. Zer muzko zinen tetrisean zukatu? Zuk tetrisean zautu duzu, parelatu? Ai, mutir, zelan ez. Ez dakit, garei ezberdinetako gara, Patri. Ez, baina, ni 80. hamarkadan hasitzen hau. Vale. Ni tetrisa ezagutu izan dut, bai. Nizan, uste joku bakarra, ona izan naizen, zerbaitetan. Osa, bideo jokuetan eta ez dut izan inoiz pazientzirik, baina tetrisa gustatzen zitzaidan. Bai, antzematen da, Hemen nahi, Gure puzzle txiki hau ona izan zala, bai. Bai. Ba, bueno, ekoizle txikixekin eta berba gabizen hontan arrasaten, nire herrixan badu kooperatiba bat, baina ez da danok ezagutzen dugun kooperatibia. Badu bat, erein da jan deitzen dana, bergaran bebai badauke, eta da kontsumitzaile kooperatiba bat. Orduan, zu bazkide izan zeike, eta ara joen erosten supermerkatu bat izango bazan moruan, azkenien denda bat da, eta orduan hartzeitxuste inguruko ekoizle txikixen produktuak, eta han saltzeitxuste, barazkixak, konbutxa eta dana. Eitzen da, han nun eitzen da, Soraluzen dau, konbutxa marka bat, eta hangue da, inguruko ez, deba goieneko produktu, deba goieneko da inguruko produktuak hartzeitxuste. Hor Durangon plazan etartie dau, etartie deitzen da, eta etartie bebai, daude Durangaldeko ekoizle ezberdinak. Elkarte bada edo nork erosirike. Bai, dana esan edo nor junalda. Ez da zetan, badago beste olako kooperatiba bat, eta kooperatiba hortan, altan eman behar zara, gero gainera, han diruik ez dago, baizik eta, ez da diruarekin ordaintzen momentu. Zujuten zara, eta, zuke zenbaki badaukazu, eta gero zure kontu korrontetik gero pasatzen dizute dirua. Orduan, han dirurik ez dago. Ez da ikusten dirua. Bere ez da hitzak isa, eske ez daukat suelto da, ez da txartel barik hartaran zetxetik, ara joan da. Zenbat isa emo. Eta kontu korrentien ez badekuzu? Bueno, hori beste gauza bada, baina, Bueno, olakoak gero oihartzunen behizan ginen, oihartzunen badago beste bat horrelako. Eta, sorionez olako, gero eta elkarte txiki gehiago ari diren, eskua botatzen dietena, hemengo baserritar, ekoizle txikiei. Eta, hor, egiten dana, ekiditen da, hor tartekariak egotea, eta, presioan bebai, produktu hona daukagu, eta ez dira horan beste igotzen, eta... Eskenean garrantzitsua da, ez da, Euskal Herri mailan bebai, ekintzaile txiki pila bat dauz, ekintzaile txiki, eta haundi, ez? Txiki tamaina, baina haundi, eskenean itzen dauen lana oso garrantzitsua dalako. Ze hona gainera. Hemen, nik noa, larrakek esan dako, ordenean, pausuak jarraitzen. Bai, tomatea, indio jarrurdai espikoa, kipula... Ordenak garrantzisa dauka. Ez dakit nik uste dute zetz. Nik egin esan... Larrakek baietzatzen ema dau? Egin da daukatau, program moduan. Eta beste orden bat egin nuen, gutxi gora bera. Egin esan egaluzi azpian jarri nion, eta gero kipula gainean. Baina ni, hor behira dagoen, ez? Badakit hor behira dagoela, bere jarrai bideak jarraituko ditut. Orduan, hau, urrengoa zan, gazta. Oin, gazta. Bai, hemen nik hor bezan zian, gazta hau saltzen dutena xerratan moztuta behian aldala hobetu urtzen duela, gazta bat. Nik asuntan hemen tala hartu dut, baina... Gazta bai, lodixa. Hau xerra normala, gabe ja ekartzen ditu. Holan, tak, bat... Juten bazara, arategira da, bebai,
saltzen dabe holan gazta karratua da nabeixena ondo urtzen dagoena, horre bai, sati lodixak aukitzen baitxu zue, ba baitxu. Honekin nahiko. Altura hartzen da. Berez, orain, joango zan, berriro urdai espikua hemen, tomatia eta gero ore hau. Bueno. Nik hau ez dio jarriko. Hau, a ver, ez du probatu, a ver, parkatu, Patricia. A ver. Vale, orduan, hemen, jarriko diot, honi bai, tomatea. Bai. Eta orain, jungonez, tapa, ero gaineko ore geruza, zabaltzen, jungonez. Prozedura berdina izango da. Ireki, gainean, jarri eta itxi. Empanaden kontzeptu bai, soberakinak eta aprobetxatzeko ondo etorten da, ez? Ezkenien, etxe daukogun prestakuntza eta diziz, oiasko erre bat, ez? Domekako oiasko erre bat, horren sobra bai jarri zeike, edo, bueno, atzo, esan zuztan neri gure zuzendari maitiak, berak, pizzai lekak botatzatzala. Bai, aurreko egunin sobratako lekak eta jartzatzala pizzai, orduan. Broma da nahi, zamitu, lurretik, benetan, zaien, orduan, ikusgarrixa berak ze jarriko zotzan empanadai. Zakitzuek, betegarririk otutzen bajatzu soberakinekin, idatzi guzue gure e-mailera, txorienabeldiba.eitb.eus, eta, bueno, ikusiko. Hor, Patrinik, egun batean kuadriako egin nien, bueno, paella bada esan dugu behin baino goiotan, zerbait... Paella empanada bat etzin ninko baina. Ez. Soberakinak eta erabiltzeko, ez? Paella inalduzu nahi duna. Eta inien, paella valentziarra. Bai. Eta beraiek leka botatzen dizkide, hango leka berezi hori, eta baba lodi horiek. Eta horiekin nien, zeletxe, legakak bot, paellari, zele, hori ez da jate da, hau zer, porru patata, leka patatako zer. Eta, haitu behar da, nire esan, ez, holan da. Bueno, originala holan da. Untxixakin, holan, garrofo ditzen da honek, baba zuri lodi honekin. Ondi horrekin, da, hango lekak, eta bertako gura, eta, beito, eta ni prestatu nien horrela, orduan, bueno, Alberto esaten modu berak... Pizzai botatzen batzara, bueno, igual hona egongo data dana. Nik, deitura zu niri holan rarito ero nahi duzuna, nahiko arraroa naiz eta ez dizkio botako. Ez, nik egin izan dut, barazki pizza, eta bota izin gehiot, alberginia, kipula, piperrak eta hori, baina egia esan, bueno, gaina, uste dut brokolia aipatu duela. Bai, aipatu zuen, brokolia. Holako, betegarri bat holan barazkisekin empanada baten etzan txartu egongo, Holan, alberginia, kuyatxoa, basta. Aitor, enfokatu, boskar, zena jau zue, alberginiakin eta ero horrela beteta empanada hau. Larrake edo... Ero alternatibo. Idatzi txorienea bildu.eitb.eus eta esaigu zue, zein dan, zuen eroetxean iten modu zuen empanada segia da, bueno, empanadak, ikusi zuen misterio gehiagi ez daukat, nik uste jendeak, agian askok orea beraiek erosi iten dute indako hau, eta gu ez gaude horien kontra, aukenan beti esaten dugu, hobeto etxean egiten baduzue. Baina, bueno, denbora kontuagatik ere espadukazu, horrelako ore bat noizean bain erostea, gaizki ez dago. Eta hemen askotan esan duguna, ostorea, nik ostorea ez dut egin uste dut, hosteleritza eskolan ibili nintzenetik. Beitu. Ostorea beti erosin izan duz. Baina, bueno, soberakinekin gabizela berbaitzen, estatu mailan, nekazaritza ministroak esan dau, 1,2 tonelada, 1,2 milioi tonelada botatzen dira saborrera 2021 batien botazien. Botaziela? Gai, 2022ko datua ondoigan ez dau, baina hor hurbil egongo da. 1,2 milioi tonelada. Eta Elika Fundazioak Euskal Herrixan esan dau, pertsona bakoitzak, botatzen dagoela 152 kilo sabor urtero. Janaria? Urtero, bai. Pila bada. Ez da kere bada. Orduan, soberakinekin, bakitzue, empanadak, aprobetxau, beste erresta batzuk egin. Bai, eta erosketa buruarekin egin, hori askotan esaten dana bai, erosketak intzazue, ez erosi, hau merkea dago eta, zeholako eskaintza da, bi eraman iru eta ordaindu bi. Irun presioan. Askotan, zerrenda bat egin biozue, noiz jan biozuen etxian da, noiz, igual aman etxian edo, afari bat kuadriaekin edo, danadalakoa, egin zerrenda bat eta hortarako bakarrik erosi. Edo bestela, izoskaiura sartu edo, bueno, iraungitze data luzia daukien produktuak erosi bestela. Bai, eta beti hemen esaten duguna, zerbait iraungi behar dela, kozinatu zazue, izozgailuan sartu lehenago, iraungi baino lehenago, emaiozue beste, aukera bat, esaten dana,
Eta emezez, bota etzazue bota, ze benetan pena bada. Bueno, eta emaitzak ikusteko dauz, baina aurten gobernuak sortu du lege berri bat, ekiditzeko enpresek euren janarixa botatzia. Orduan, ikusiko, eragin dauen datorren urtien. Ingo berba. Bai, espero baietz. Ziur baietz. Bai, nik uste behar da. Hori da, gauza gaina beharrezkoa. Bueno, hemen gutxi hora era, hor badaude, hainbat, teknika batzuk esaten dute, ez da egin. Atximurka egin behar da, eta kontua da, nahi dugula hau, alden hermetikoen iztea, baina gero, bueno, hori ez dauka zitzua askorik, ez? Egia da hemendik ateratzea, ez, betegarriak kanporatarako zen, ze gero tximinia egiten zaio honi. Baina, bueno, gehien bada ekiditeko aldamenetatik betegarri ateratzen. Eta dekorazioa boruan bebai politxa geratzen dalako. Bai, hombre, holan atximortuta baita. Nik egizan, egiten dut horrela, ateratzen zaidan moduan. Eta orain, hauekin, ingo itxuguna da, luzatu, eta holan, aldetik alde batera olako atal batzuk jarriko ditugu, gero zulo batzuk ingo izkiogu, eta alabera, 200 gradutara, 40 minutu. Eta zure errezeta esan baden bora eman barri zure, Patrik? Batzita ingot. Bai? Bai. Osa, luzatu alnaz pizka nire hemen. Utzikotzot. Bai. Gero segitxuen itxen bau? Oda, altos hornos de Bizkaia. Tximiniak egiten. Eta jarri otzazu, ostatxo pare bat, oran politxitxeko, marratxo batzuk. Ostua, gero. Hemen iten diote batzuk olan zulo handi bat hemen, eta gainera gero inguruan jartzen diote horrelako beste olan tximini, benetako egiten dute. Baina hor bakoitzaren artea ero horren eskura. Trebesia. Hori da. Eta gero, azkenian, arrautza irabiatu bat daukagu hemen. Da hori izango zen, ez dutza sapori emango, baizik eta kolori emangotza da dizdira, ez? Bai, honeko urlako urre kolore polit bat emango dio. Eta denbora hori, bakizu hemen bezaten dizutena. Labearen arabera, 40 bat minutu, 200 gradutara, gutxi gora bera. Hortik, egia da, gero, egon naizen errezetetan behiratzen dolan pixkat, hortik dabiltza danak, 40 minutu inguru, batzuk egun da 80, bestatzuk 200, baina, nik ustut, barrukoa egin da hau dana, ez du behar kozinatzea, orduan, gehien bada orea egitea, ez? Eta hau, esan dakoa, hotza, zein, beroa jan aldan zerbait, eta hau basan lehen bidaiatzeko eta jenteak egiten zuen, hori, leku batetik bestera eramateko, jaki moduan, bidaia luzeagoak, egun batzuetakoak, hau eramaten zuten beraien sakuan ero denakoa, eta zeukaten. 40 minutu, 200 gradutara, eta emaitza, Patrizia Biteli, zebe pixu hartzen da baina honek. Betxu gainera, ostuak berdin, hori gordon da neurtzen, hemendik bizentzen. Bai. Eta pasatzean hon hemen pitxadura txiki bat izan dut, baina, bueno, ez dau arrazoi. Latertxo bat. Latertxo bat, holan koloren batekuan nahi dozu, daukat beltza, txuria, grisa, urdina. Nahi duzuna. Laranja, kolore kontuak eta Patri bat izuzur uste izut. Venga, bat txurisa. Hementxe? Buah. Betegarri doktoria, Takiko doktoria. Hau eskuak ikan behar da, Patri? Bai? Zure razino ja. Joe. Eta zuria. Eta nirea. Eta niri punta utzi dozta, ikusi dozu ez da, berak betegarrixa daukana eta niri hemengo puntia. Eta banatzen duanak zati honenarekin geratzen da, esaten du esaera zarta. Ai, ez dakizu ez. Hemen daukazue, larrakeren empanadia. Larrake, usu bat. A ber, heldu nahi diosunari. Honi. Hau bai da, hoi tarteko hartu da. Hau baiet. Hor. Zaitzala. Gora rake. Ba. Muxu bat bai, nik ez dut ezagutzen, baina eski empana honekin pertsona hona izan bidezta. Eta, bueno, urrengo platera, segitxuen gatoz, beste ogitarteko batekin. Sí, itxeiten. Sí, Tita.
Bueno, gasixan ostian, empanada, larraken empanada ostian, guk ingo gozo bat. Ogitarteko gozo bat. Eta kasu honetan nik erabiliko ditut marrubixak, eta zuk atzo erabilitako kakao krema. Ze ikusi nahen pote bate utzi zinula da, erdisa sobratzen zara, da esan nahen, honekin zeo zein bida. Orduan, ingo ditut olako sandwich batzuk, txokolate krema eta marrubixakin. Kontakotzu zera, ze hau, bueno, ez da errezetia bezetita huitzen da, baina, bueno, lehengo inbidana da, marrubixa xaflatan moztu. Gero, sandwich bat inbida, kakao krema ogixan igurtziz eta marrubixakin eina, gero, ogixa jarri gainean, gurinakin igurtzi, plantxan ein, eta gero, zerbitzatuko dugu, azukre hautsakin. Osa, beruan doa, Bai, beruan doia, gainera gero bigun-biguntxo geratzen da, hau, nire izeba itziarrek eitzen zauen, ontsa bidaliko musu bat ondarri bira, eta nire izeba itziarrek eitzen zauen, hau, marrubi barik. Bakarrik txokolate krema. Da, azte burutan gozaltzeko, hor nire lehenguzu enekok eta jontxuk jaten zaben hori, azte burutan, eranik, joeten nintzenian, nire bai itzen zuztan, eta gero nik nire amai eskatzen notzan, ama, eske izeba itziarrek itzen dago hau, ez dakiz zer, eta nire amagnik hori, txarrikeri hori iztotzuten. Da nire, jartzen fruta, tostadako lixuak, intomatiak. Sandwich japoniarra bezalako egiten zizun zure amak? Zein da sandwich japoniarra? Bueno, hor, modan omen dago, Japonian egiten dituzte, horrelako ogitartekoa sandwichak, horrelako ogia, betetzen dute frutekin barruan eta esne gainarekin. Eta hor, jolastuz, simetriarekin da jolastuz, lortzen dituzte forma ezberdinak. Horrezta, irudia horrek ikusten duzuen, lora baten itxura izatea batek, ero horrelako marrazkiak egiten dituzte, eta da gehien bat hori egiten dute olako betegarri bat, baina gero erditik mozten duzunean, bestal geratzen dira da, bi erdietan, lora bat izango esan moduan. Eta hori modan omen dagoan. Japoniarrak artista dira. Egiten duten guztian, bauka arte ikututik zerbait, eta ez da bakarrik gozoa izatea baizik, eta begietatik ere sartu behar izaten da, hau ala ere, horrela ikusita jatan begietatik sartu zaien, apuntatu dute, ondarrimin, ze gozaltzen dut izebaketa, eta esan zuten, hau, gure etxean egin behar du. Bai, ondarribiko tostada. Bai, nik hemen, urtebetetxe festetan daulan, gure etxean eta egiten dugunean nik beti egiten ditut, klasikoa handi bat, sandwich mistoa, dela urdai espiko egozia eta gazta, ez? Bai. Oie jartzen badituzu holan bere hortan, sartegitik pasatu gabero, han geratzen die, batean bate jaten du baten bat, baina oiei, zukin behar duzun egiten badiezu hartu, gurin pixkat aldabi eta bi aldamenetan eman. Eta sartegitik buelta eta holan pixkat txigortu, gazta erdi urtuta geratzen dela da, horre jartzen dituzu eta platenean jarri orduko listo. Jaten dituzte, eta gehien bat dira gurasoak jaten dituzte. Pasako ez duzu? Sandwich bat asko aldatzen dela. Sartaitik pasatu, pasatu gara. Pasako ez duzu beste laban bat, Zigor? Bai. Ontxe jarriko, gurina emoteko, joango gara kosinatzen, da gero, beste bat eingo, ze lantaldia hemen dau. Baina, kriston empanada dukate. Bai. Hori, sartu batko du, txorieneko txisten... Bilduman. Egia da, empana hundioa daukate. Bakitu zein bioten. Hau, apurat, gurina apur bat... Hemen, bertan, sartaian bertan. Sartaian bertan botakot, eta agurtzen daien bitartian. Eta bertan egin, ez? Hori da. Nik uste terrexena izango dela, ze apurat, neguen gauz, eta neguen gurinez dau hotz eta gogor orduan igurtzeko, apurat zaila dago orduan. Horako gitarteko desberdinak ingo itxugu, eta hor joingo gara urtzen. Nik, hori, ingot bigarren bat bai, ze... Bigarren bat bai, eta bota ez da botako. Hemen, lau egin leike. Lauraino heldu geike. Bueno, berri berezi batekin bukatuko du gaur, Michigango Unibertsitateak ikerketa bat egin du, non agertzen dan ikerketa bat dago, 5 urte baino gehiago biziten dituen animalia batekin etxean. Bizitzen duen, 50 urtetik gorakoak, gehiago bizitera, erobeto bizitera, baina hobea omen daukate, ez daukatenak baino. Animalixa edo zein? Bai, horako... Zaberditak txorixa, arrainak ez da balixako. Bada, hemen izan, jende arrainei itzegin egiten diena. Jende itzegin egiten diena, berei garbitzen nahi dienean egun honak esan, Kompainia itxe dut arrain bat. Janaria botatzen nahi dienean hartu eta, zer goxua da, ez da izan. Bueno, baizu, nire oso ondo iruditzen zait. Nire etxeko burruka hori da.
lehen bakarri nintzen nik, ni nahi nuen txakur bat etxera, eta bikoteak ezian lortzen, oin 3 gara baten kontra. Bai, lortu ditut, bi txikian ere alde jarri ditut. Hombre, txikiak konbentzitzeko errez dau. Bueno, horregatik ekarriko zuten, arrai bat, dordoka bat, danetik, eta, bueno, ja konbentzitu diet, ez. Txakurrakin pasioan ateran zara, zain joan zaitu, etxeak gordeko du, jolastu inalda pila bat. Dordoka batekin, bueno... Petxu honen bulta, Jobo! Karamelatuta zegona. Bai. Hori txoinin behar da? Hori txoinin bida purtxo bat, bai. Zin behan... Ontsa, segitxuan jango. Zula esai! Segitxuan jango, hemen atarako, eta gero gainetik botako zau, azukre hautza. Bai. Bueno, Michiganekoa, nik espero dut Maialen hor bestaldean egotea, oso garrantzitsua da, zure zenarra 50 urtetik iristera doa. Bueno, ondiokanez, Maialen ondiokan urte batzu daukotzu itxoiteko, lasai egon zaitxe emakumie. Urte bete? Bueno. 2 urte terdi bakarrik. Orduan... Baina hori zera, adina fizikoa edo ematen dozuna, gaztioa ematen dozu. Orduen beste 10 urte honekoan animali balik etxean. Bueno, edo 2, Bitale... Ez baina egixe da. Txakur bat, gaina ia badaukat zein, gaina... Bulterrier bat? Brako de Weimar. Weimarko brakoa. Hori da, dana holan grisa begi berdeekin. Horre politxa dira. Eiza txakurra oso dira horiek zoragarria gainera fizikoki die makina batzu. Hori, esan minotzu. Mendira korrik aite juteko horiekin die, buah. Horrek, posposik egongo die zurekin, ze horrek bide daue... Bai, bihar dute energia botatzea. Bai, ze jendiak eroste ditxu, edo, bueno, adoptatze ditxu, olako txakurrak, eta txakur asko gero, etxian hor, alfombra moduan izateko. Eta jo, txakur batzuk, egisa da, txakur batzuk horretarako balixo da bela, adibidez neriak, ze neriak, bialtze dut zezuelan mendixan korrika, igual behitzen dutzu da, pensaitxezu. Baina gero, badauz txakur batzuk, hori bie dauela. Animalia egia da, etxean animalia nahi baduzu, ero seme alabak eskatzen badizue, argi eukin zuen nahi izan behar duzuela. Azkenean lana handia da, zainduin behar dira, dirua da gainera, azkenean, bueno, txertoa direla, gero bere frogak eta medikura albaitaria gana jute zatean bakoitzean, eta ez duguna nahi da, hori, kapritxo izatea gomeana, eta gero gertatzen dana askotan, txakurtegietan txakurroien bukatzea. Orduan kontutan izan, txakurra nahi baduzu, zuen nahi izan behar duzuela, eta nik etxean txakurrak izan ditut, eta gure txakurra mendian ibili da eta pasioan da egunero pila bat, eta txakurrak hori behar du. Orduan, izatekotan, argi izan da, seme-ala bat izatea moduan dela, lan badala, eta bere orduak eskatzen dituela, baina, ematen duela baita, Bitxu zigor! Hau da, gainen nire eguneko fruta da razioa, zau izango. Hori da, behitu, honek bai, ez da buela ematen lana. Segitxuan itxen da, eta ikusiko zu, ze ondo, hemen jarriko 2 pusketa honeik, azukre hautz apurtxo bat. Bai. Hola xe, bakarri... El luke, baina hola negia da platerri junean da politxara. Bai, dekora ezino bezala. Eta, abia jateko prest, ona hemen, gure txokolate eta marrubi sandwichak. Lehen betegarri xa zaukana, oin azukre gehiago daukana. Kendu indiot? Zeona, Benetan hona patita. Kombinazioa, marrubiak eta txokolatea. Gurina, txokolatia. Hoizan kurruskaria, baina biguntxua, hau dau? Legunean, atzo honien hitz egiten fruta afrodisiakoak eta nik ez da, baina kombinazio hau bai da oso afrodisiakoa. Eta honekin, gozatzeko bikotean agertzen basate, baituko zaituzte betiko. Betiko. Eta bitxartean, hau geratzen gara jaten, hau danako sinatzen lantalderako, eta zuekin bixar gauz. Bixarate.